Orduan, bueno, berak aurkeztuko du beste bere kide batekin, Begoña Mogrorekin egindako blog bat, baina bereziki atal bat, ezta? Familiekin, bueno, elkarbizitzarekin lotutako atal bat bereziki, bai? Bi urte daramate itxi gora bera, bez, bloga erabiltzen. Bale. Bale, eskerrik asko. Egunon guztioi, esan behar dut esperientzia guztiak entzun ondoren, ba pizkatxo bat lotxatutan nagoela, baina bueno, tira. Aurkeztuko dizuet azken bi ikasturte hauetan Begomagrok nire paralelo eta biok egin dugun lana. Izenburu hau jarri dugu, elkar bizitza eta teknologia berriak ezinbesteko erronka. Hau da. Orain dela bi urte, bosgarren mailan hasi ginenean, ba sortatu zitzaigun arazo bat. Zelan landu edo zelan lotu hiru ardatz nagusi hauek, elkar bizitza, teknologia berriak eta oinarrizko gaitasunak. Guretzako itzelezko erronka izan zen, eta gaur egun ere holan jarraitzen da izaten. Gainera kontuan izan da gelan daukagun ikasleen arteko aniztasuna, eta gure ikasleak, danok dauzkagunak, 21. mendeko ikasleak direla, beraz, ezaugarri interes eta etorkizunerako premia desberdinak izango dituztela. Hor ere tartean daude gure beldurrak eta gure mugak irakasle moduan teknologia berrien aurrera, berrien aurrean. Erronka horri aurre egiteko pausuz pausuz joan ginen. Lehenengo pausua izan zen ikasle guztientzako Gmail korriak sortu, eskolako dominioarekin. Horrela, elkar komunikatzeko bideak zabaldu genituen, bai familiekin eta beraiekin ere bai. Bigarren pausua izan zen Google Site desberdinak erabili, eta erabiltzen genituen, eta erabiltzen ditugu, estanko moduan, ariketa biltegi moduan, zeozer behar izan ez gero, ara joaten ginen. Eta gero ja sortu genuen gelako bloga, edo beto zan da mailako bloga bi maila direlako, aurten zeigarrena eta zeigarren be. Hau da bloga, egitura simple dauka, goiko marran errez identifikatzen da izena, erdiko zutabean sarrerak ipintzeko lekua daukagu, beko partean komentarioak ikusteko eta egiteko aukera dago ere bai, eta alboko zutabean ba, etiketak, esteka batzuk, blogaren artxiboa eta ikasle guztien izenak. Blogaren ezaugarriak, ba bueno, oso berria da, bi urte baino ez ditu, eta denborarekin aldatuz joan da. Zuzenduta dago 10-12 urteko ikaslei, eta argia eta serioa izateaz aparte basaiatu gara divertigarria eta motibagarria egiten. Irakasle administratzailea da, eta ikasleak autoreak dira. Beraz, haiek egin aldituzte sarrerak. Komentarioak zabalik daude, edo nor idatzi aldu komentarioak. Helburuak, bueno, helburu nagusia blogaren izenean bertan dago, gelatik etxera, ba hau da, gelan egiten duguna, etxera helarazi nahi dugu. Baina etxera ezezik, herrira eta beste ikastetxe batzuetara ere bai. Era batez edo beste zabaldu nahi dugu gelako leio bat, gelan egiten duguna ba, publikoa egiteko edo plazaratzeko. Blog honen bitartez ere bai ikasleen iritziei lekua ematen diegu, eta ikasleei ematen diego baita aukera talde heterogeniotan lan egiteko. Anistasuna errespetatuz eta ez beti, baina gehienetan lan kooperatiboa eginez. Era honetan, ikasleak beraien ikaskuntzaren prozesuaren jabeak edo protagonistak izan daitezke. Horren ipiniko dizkizuet adibide batzuk eta bi bloketan sailkatu ditut. Alde batetik ikasleek egindako lanak, adibidez irakurgaiak. Eta ja funtzionatzen duen ondo. Irakurgaiak lantzeko ba, formato bat jarraitu dugu beti. Irakurgaiak gelan grabatu ditugu, danon artean, eta gero ikasleak txandakatuz joan dira, binaka
hormirudi bat egiteko. Erabili dugu edugloster, eta edugloster edo hormirudi honetan beti ipini dute idazlearen argazkia, izenarekin eta esteka batekin bere biografiarekin. Ondoan edo hortik ere bai liburuaren irudia, grabazioa, egileen izenak, arrazanen jatorria. Hau da, grabazioa. Garai batean aspaldi eta izenburua. Bueno, edugloster hori egin ostean, bikote berak sarrera bat egiten du blogean. Pintzen du izenburua, testotxo bat azaltzeko zelan egin duten eta edugloster atzertatu. Ondoren beti daukate aukera komentarioak egiteko. Hemen daude ikasleen komentarioak. Bueno, horrela landu ditugu irakurgaiak. Idazlanak ere bai, formato desberdinetan islatu ditugu blogean. Adibidez, bueno, erakutsiko dizkizuet hauek, erakargarriagoa direlako. Adibidez, Storybird, bueno, nik ez dakit ondo euskatzen ingelesez. Baina ematen du aukera ipuinak sortzeko. Erakargarri batean. Aukeratzen dituzte irudiak eta gero testua ipintzeko aukera daukate. Jarduera honetan, binaka edo banaka sortu zuten ipuinak eta aurkeztu zuten gelan. Ondoren, danon artean errubrika simple baten bidez, ebaluazioa egin genuen. Ondoren beti bezala komentarioak. Esan behar dut komentario baliagarria direla, askotan ateratzen diraien arteko elkarrizketak. Batek ipintzen du komentario bat eta erantzuna dauka. Bueno, idazlanak ere publikatzeko, argitaratzeko oso erabilgarria izan da Kalameo edo Izu programa. Idazlanak egiten dituzte Word formatotan, bidaltzen didate, nik batzen ditu guztiak eta gero Kalameoan ipintzen ditugu. Horrela danok daukate aukera, danon lanak ikusteko eta etxetik ere bai ikusi aldute. Ondoren beti bezala komentarioak eta erantzunak. Bueno, Drive ere erabili dugu taldeko lanak egiteko. Adibidez, launaka edo bosnaka jartzen baldin badira, arduradun batek sortzen du programa edo aurkezpena eta konpartitzen du taldekidekin. Haien artean banatzen dituzte betebeharrak eta laguntza ematen diete elkarri eta ondoren publikatzen dugu blogean aurkezpena egiten dugu gelan, errubrika simple batekin ebaluatu egiten dugu eta gero komentarioak. Robotikara noi. Eskemak egin ditugu askotan testo batekin, ideia nagusiak atera eta kasu honetan adibidez izan zen mapa konzeptualak. Eskuz egin genituen, tandoren haiek egin zituzten argazkiak. Argazki guztiak bildu eta kasu honetan ikasle batek berak esan zuen egingo zuela bideo bat, Movie Maker. Bueno, eta ondoren beti komentarioak. Bueno, hemen daude gutxi komentario. Beti bezala beti daukate aukera, danon lanak ikusteko eta etxetik familiak ikusten dute. Baina gero ez dira ausartzen komentarioak egitera. Gero gure gana hurbiltzen dira eta esaten digute, ekintza polita da, ikusi duzelan egin duten, baina bueno, momentuz oso gutxi animatu dira komentarioak egitera. Eskemak eskuz egiteaz aparte online ere egin ditugu. Eta erabili dugu, uste dut atera dela gaur, test, nik ez dakit esaten, inglesez. Test Beaming Map oso errez egiten da
Haiek deskargatzen dute, ez du behar erregistrorik, deskargatzen dute argazkia, argazki guztiak bildu eta montaia. Haiek egiten dute, eh? Bueno. Presiere eskemak egiteko, bueno, kaso honetan gelako arauak egiteko erabili genuen, ematen du aukera inprimatzeko eta izateko txertatuta blogean. Baliogarria izan da, kurso hasieran egin genuelako eta orain kurso bukaeran begiratu dugu berriro eta komentarioak egiteko aukera izan dute. Eta oraingo komentarioa dira luzeago. Bueno, bigarren blokean nik bereiztuko nuke alde batetik proiektuak, irteerak edo ekintza bereziak. Adibidez, proiektuen artean hau, bueno, proiektu baino igual erronka izan da. Esan behar dut Bego Ruano, Arrigorriaga Institutoko andereñoa, irakasle bat egon dela bizitatzen gure bloga bi ikasturte hauetan, naiz eta pertsonalki ez ezagutu. Orduan, bere komentarioen bidez, bihurtu da gure andereño virtuala. Guk ere bizitatu dugu bere bloga, Bueltas con la Lengua, egin ditugu bere ekintza batzuk, berak proposatutako ekintza batzuk, eta komentarioak ipini ditugu. Kurso bukaeran izan du gurekin, egin digu opari bat, bueno, dan hori, bidali zigun irudi hauek, kodigo QR kodigoak eta erronka bat bidali zigun. Investigatzeko zer ziren irudi hauek eta barruan zer zegoen sartuta. Orduan berak bidalitako pausuak jarraitu genituen eta oso polita izan zen egun batean ikaslek 6. mailakoak dana daukate mobila ja, eramanen al izan dute mobila egiteko ekintza hau. Orduan benetan izan zela oso polita. Ondoren nire, bueno, ikasleek begori eskertzeko edo komentatzeko zelan izan zen ekintza, komentarioak bidali diote. Irterak beti egiten dugunean, pues argazkiak ateratzen ditugu edo bideoak eta eskegitzen dugu blogean familiak ikusi ahal izateko. Eta irtera berezi bat izan da guretzako, gure ikasle batek Ramon Rubialen narratiba lehiaketa sari bat irabazi zuen eta dana joan ginen galara sari hori hartzera. Orduan familiak ikusi ahal izan dute momentu berezi horiek. Hemen ere komentarioak 46 daude. Komentarioak askotan dira termometro moduan. Komentario asko baldin badaude, pues esan nahi du sarrera arrakastatsua izan dela. Gutxi baldin badaude, pues esan nahi du pues ez da hain arrakastatsua izan. Bukatzeko ja ni eskerrak eman nahi dien nire ikaslei, 6. maila Jose Etxegaraiko 6. mailako ikaslei, hauek izan direlako benetako protagonistak eta egileak lan honetan. Bego Ruan hori gure irakasle virtuala izateagatik eta ez bakarrik ikaslena baizik eta nirea ere bai beti egon delako guri animatzen eta motibatzen. Eta Juan Manuel Salazar, eskolako IKT arduraduna, askotan izaten ditugulako arazoak wifi, ordenagailuak, arbela digitala ez da inzaila. Askotan da un acto de fe. Venga, atera ordenagailuak eta ezin duzu aurrera eraman zuk proposatzen duzuna. Orduan bera Juanma beti egonda guri laguntzeko pres. Bueno, eta zuei ere bai, eskerrik asko entzuteagatik. Akatsak ikusten dituzue. Hor. Orduan esan nahi du esaretela oso badi egon. Iraleko andereñoak. Bueno, eskerrik asko. Eta besterik gabe, ez naiz pasatu denboraz, ez da?